Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaurkoan Elizondora hurbilduga, Ursumari raperoaz pixkoa gehiago jakitea. Ia bazer dion rapero txuku-txuku batek. Goazen! Baterran bertzea nola esmatorrelakoekin. Nik ezin, lagun minak bi, ezagun gehiagik konozi 2000. Alfere gont alfer lana egin biak berdin. Ni Ander naiz eta Ursumari taldeko hautso naiz. Nire izena izan da eta naiz Ursumariko produktorea. Ni bai naiz eta Ursumarekin laguntzen diet hauei biei bajoa jotzen. Alfere gont alfer lana egin biak berdin. Baterran bertzea nola esmatorrelakoekin. Nik ezin, lagun minak bi, ezagun gehiagik konozi 2000. Alfere gont alfer lana egin biak berdin. Gaurko soinu eta doinu saioan, helbeten dagoen zapatilerara hurbilduga Ursumari taldeko kidekin elkartzeko. 2023ko abuztun hasi zen elkartzen hirukote hau, eta rap musikan barrenen boom bapa da beraien estilo. Noches oscuras gau ilunak, hortxe mugak niemen zuan, ilargia beteta, madarikazioak... Noiz sortu zen Ursumari taldea? Ursumari talde bezala berriki, duela 6-7 hilabete errango nuke. Eta hasiera zein da orduan, zein esango zenuke dela hasiera? Hasiera, nik uste hemen bakoitzak bere hasiera duen, ez? Neria erramar badut, COVID garaian hasi zen, hor ni nire kabuz letrak atran nahian, eta gerora bideo bat ausartzera bideo bat igotzera ausartu nintzen, eta geroztik berak bideo ikusi, nerekin harremanan jarri, berak instrumentalak sortzen zituelako, eta zertaz ez elkarrekin zerbait sortu. Eta hola polliki, ganda hau sortuz, gero ibai ere zantu ginen, bertze talde bateko bajista, eta ez dakit, polliki gangara osto bat aize batek mugitu zuzala. Ez dakit, aitzinet, ez pasten zen, azkenean zerbait berria, esperientzia berri bat bizitzeko gogoekin, eta hola gaude, oraintxe. Eta izena nondik heldu da? Izena Ursumari, harrikada bat erten alda, ez dakit. Ez ginen sobera, ni behinpin eraldetik enitzen sobera burua ustea hondiz izena jartzeko, ez da, enion sobera garrantzi jarri nahi izenai, baizik eta letrei eta materiai, ez, errateko modu batean. Azkenean da nire goitizen bat, Ursu, eta gero hortik Ursumari, sobera goitizen batut eta horietako bai jarri barra nuen, eta nometetik hartu barra nuen nire izena. Eta hola sortu da. Gerora talde bezala etxiziten ongi duritzen, ere goitizenan izen hortatik atratzea taldean izena, baina hauek ere adosta duten hortan, eta hola gelditu da. Eta nola antolatzen zatea talde bezala? Talde bezala, nire aldetik letrak atraz, berak, nerekin sortu duen ontaz aparte ere bai berak batu bere lagunek, batu bere bertze proiektu batzuk, bere aldetik, berak ere bai rapaiten du, orden berak ere bai bere etxean bere kabuziten du. Behin nik letra bat badutela, igual erraten jo duzu. Bidaltzen nahi duzu instrumental bat eta igual gateran nahi bizket berotzen eta nola sartzen nahi zen base honen gainean. Eta gero, hau da gure tailerra modu batean errateko. Hemendik atratzen dira honiz gauz, eta behin ja sortu dugula zerbait solidua edo errateko modu batean, grabatzen dugu hemen, edo igual bere etxean ere bai, izan dugu. Zango guinuke, etxeko lanak itik zuela, eta gero hemen ensaio horretalen... Nola baita ere bai, azkenean zertako gelditu bargara ez badakigu zerbait atrabar dugun, atxalde hortan bera, ez? Orden, sobera denborarik ez galtzeko, ni nire aldetik atratzen dut letra, berakin dezala bere gauzak ere lasaitasunean, eta behin biek bat dugunean zerbait, elkartu, eta buru uste horiek ez zireain haundiek izeten, normalean zerbait atratzen da momentuan, edo hortik rato batera. Eta izan, zenbat zatea talden, eta ze adinetakoa gutxi gora bera? Taldean ensi gara hasintzen txukitani, Ursumaritani, eta gero nik nola nuen harremana San Jokin, bai, eta hasintzen berarekin hitz egiten, eta esan nion zu, egun hau maten dira nahiko ongi, eta nola rapan nire ustez behar dela zerbait organikoan ikitut, bateria betitut behatzakin, eta dena nik sehetzen naiz, un sonido natural ateratzea, eta horregatik, hau nola dutzen duen bajoa, esan nion zu, karri bajoa, ikusten dugu bertziten alden, eta horrela sortu zen dinamika irukoa, zen ere bai gero horrela direktotan hartzen du fuerza gehiago eta dena.
Eta base bat iteko garaien, txukik emate izo indikazio bat, edo zuk directamente ritmo bat edo velocidade bat bakarra esate izo, edo? Bai, hoi da bakoitzana, baina, bueno, niri gustatzen zait ere bai, pues, harremana izatea, pues, dera azkenan, pues, nik atzen pues, lan bezala, nago tekniko bezala, pues, hau nahi du grabatu, pues, inberdut base bat, eta inberdut, pues, beran nahi duena azkenik, osea, moldatu gara zara, inberduzu, pues, zuk, osea, badakizu nahi egiten, moldatu, berarako. Eta, bueno, pues, badire kantak hasten garela, pues, sample batekin, edo, pues, edo baterekin, edo, tortzen gara ideakin, hoi da, eguna, segun eguna. Gure barne borrokak, Bai. azkenean nabaritzen da, bai, nik zer duten gustoko, edo ze kanta gaitu izan duten, edo azkenean nik 25 urtetut, zuk 19. Ani bai 19. Azkenean generazio desberdinetako jendea gara, eta ez dakit ez dugu referentzia berdinek izan, edo estilo berak, azkenean nik bai naizera markatuago den zerbait, baina berak azkenean gaur egun trapa eta olako bertze genero batzuk ere bai gustatzen zaio honi saltzeatzea. Azkenean berak baduen gaitasunakin sortzeko instrumentalak ezin da gelditu zerbaitean. Orden, nire ere ez zait gustatzen berei sobera mugatzea, orden honitzetan hor sortzen dire bien arteko instrumentalak. Osea, badira zati batzuk igual diren ere gustokoak, gero gustoen diot berei ere pixket nahi duen bezala murgiltzen instrumental hortan, eta bueno, azkenean nik ere gustu hartzen diot. Eta zen izango ziren zure referentzik, igual musikalki edo? Osea, boom bap deitzen zaiona dela markatu gaztakitze denbora duen horrek, ez 80-90... Bai, ez direla instrumental hautsiek edo ja direla zailagoak eramateko edo ez dakit. Bombo eta kaja garbi, ez da? Ole school, osea, han etzen ez trapik ez hostik. Hantzen dena bombo kaja, erten dena, eta da, nire honitzetan instrumental simplenetan aurkitzen dut zerbait ederra. Ez dakit, gero ikusten dut ere bai aukera gehiago nik nire hotza sartzeko gainetik. Azkenen berak hainbertze soinukin nik erten dut, eske, kanta ja dago ine, nire hotzi gabe. Non sartzen dut dik hotza hemen, baina bueno. Eta zein izango zen zure referente bat? Estilo aletik esan duzu zein zen zure estiloa eta referente bat izango zen duke? Erran barra da, osea, rapa euskeraz ez dutela haunitzaitu, ez dutelako zkusi ez olako referente bat, ez? Baina bai, Juantxo Arakama, Odei Barroso izan dire, gehien bat niri butatu nautenak rapa euskeraz itera, ez? Betitik haitu dugu rapa erderaz, inglesez, eta betetzen datzu gehiago, gero haitzen duzu rapa euskeraz, eta ez da inongi sartzen. Baina, bueno, ni beti izan dut referente bezala, Juantxo Arakama bere egunen, ni flipatzen nuen tipoak nola rapeatzen zuen euskeraz, eta erten, posible da, tio, osea, ez dugula zertazin barri erderaz edo que no voy a ser más rapero por cantar en inglés, osea, ez da gino erran, ni nahi dut bultzatu nola baitere euskarai man bere leku errapan ere bai. Eta zen izango zen filosofia, zuek Ursumari bezala filosofirik baduzue? Filosofia talde bezala hor ja, bueno, iten duguna bernetik atratzea, ez, osea, nik pertsonalki nik nire buran dutena proiektu honekin da, nik nahi dutena erratia, ez, eta zerbait purua izatea, ez, gaur egun haitzen diren kantua honitzekin, eta zerbait, igual, irudi publiko bat izateko, ez, edo solasten diren gaietaz direla betiko gaiak, edo ez dakit nik uste sartu behar den pixket ere bai, zehazki, igual gai batzukin, ez, arazo sozialekin, edo ez dakit. Hortaz, hausten naiz haunitz buru ere bai haunitzetan atratzen letra, ez, nola transmititzen aldut hau. Nik ere bai errapa idazterako orduan ere bai, haunitzetan erderara pasten dut ere bai. Ez naiz mugatzen, beste naiz blokeatzen naiz, azkenean euskaraz beti ongi atratzea ez da, nik ere sumatzen dut ez direla sobera ongi atratzen esaldiek edo, azkenean gramatikalki edo, ez dakit du erran. Eta entzulek zer dauke gustoko, esango zinukea, kontzertu baten jotzen duzuenen abesti bat edo bestea diferentzia nabaritzen duzue, badago abesti mota konkretu bat jenderi gehiago gustatzen zaiona? Ni nire kasuen nik ja lehenagotik ja grabatuek nituen kantak ja lagun baten bati, erakutsi nion, eta ordean gero zuzenean kantatzen duzunean, ostia, motibatzen dire, ostia, erakutsi zaten kanta eta motibatzen dire, baina bai erran barra da, erderaz iten diren kantak sartzen dira be.
Osea, naiz da mineman, osea, erdera sartzen dira iso be, ez dakit. Euskera eta rapa... Euskera eta rapa ez da, ez zait zerbait errexea iduritzen. Baina, bueno, hor dago borroka azkenean, ez? Gauza zaietan... Bueno, jakin, niretzako ikusi nunen kontzertue, euskeraz hasten zinenen, zehola brillo extra bat, erderaz ez da ona, azkenen... Azkenean da, zura hotxa ez da berdin aitzen erderaz edo euskeraz edo ez dakit edo... Eta da pixketa ustia ez, pixketa eskemekin arrapa euskera, eta ezin baruten hauek ez, baina... Eta kanta gehiena, gurea dire, ezik baten bat hola... Aita semea tabernan daude, hoi kantatu ginen bat, hola pixke gure erara, hola rap reggae bat inez, baina... Bertzaldetik, kanta guzti gurea dire, eta instrumentalak berak sortuek, eta atzetik bada lana, argi dago bada lana, bai. Bostikoz, bota digutatea, zein dira, bostikoz, bota digutatea, digutatea. Otsoa baldin badar taldeko hartzai, nori izangote daurkak iteko gai. Otsoa baldin badar taldeko hartzai, nori izangote daurkak iteko gai. Berdez eta gorriz da piltza herri-zerri, izkutaketan beti eta zaukate gauzonik. Neri benpinez didatera kutsi babesik, jendeak gehiegi pensatzea etzaie komeni. Beraz eduki argi, zu zakurra bazara ni berriz azeri. Beraz eduki argi, jeki bezala, beiretu dut zeiotik. Egun hona dirudi, bera baitago ateri. Zakur baten sainkak entzun ditzaket hortik, taz daukate bozalik, arriskutsuak izanik. Oinik ez dugu jaso bat ere ordainik, elke pega paga, ala izan da betitik. Telebista itzali, bikutara bidali, burua hotz edukita eltzaitelak iskali. Ez gehiagitzekin, nahi ez bada utxekin, lenda bizi prestatu, botatzeko zenbait izerdi. Blai, izerditan blai, isunak ordaintzetik nazkatzen hasi naiz. Hilabete amaieran estututa maiz, kapitalaren menpeleen eta orain. Blai, izerditan blai, egunak kontatzen sariaren zain. Ardurak jasaten, arauak betetzen, beti lanean da gutxitan jai. Segurtasuna saltzen eta kontrola daien naia, beltzez jantzi dute, berdea zen paisaia, belai berdea zena, lehen. Orain, zementuzko zelaia, dirua morro jona, baina nagusi txarra, bura ibiltzen ez duena hankak ibili beharra. Hiru gauza alferrikatu dira, mendiko eguri garra, korrearen arrazoia eta alferraren indarra. Gutxi iritsiko dira izatera zaharrak, otsoa baldin badar taldeko hartzai, nori izangote daurkak iteko gai. Otsoa baldin badar taldeko hartzai, nori izangote daurkak iteko gai. Astoa, zaltziz jantzi arre beti asto, eskerrik asko, Maribel asko. Okela gutxi eta salda asko, Ez naiz elizaragaten maingu naizelako, ostatura bai, ardoa onzai dalako. Marratik pasa naiz baina arazoak akabo, zenbaitetan gaitz asko bihurtu ditut trago. Bihurtu ditut trago. Ez naiz txarmagoa ez da ere jainkoa, baina resbilakatu dezaket ura ardoan bete zuen lanak eta itxiagoak, astaitezte lantzen pixkat zuen geroak, garai beltzak eta hotzak, berri txarrak eriotzak, berri txarrak, kendu lotxak eta gora bihotzak, berri txarrak, txarrak. Nire arma da ahotsa, zuen hitzak arotza, beramaten arkatzak, dakar punta zorrotza. Otsoa baldin badar taldeko hartzai, nori izangote daurkak iteko gai. Otsoa baldin badar taldeko hartzai, nori izangote daurkak iteko gai.
Eta sortutako abesti guztik etzen ikuste zuzenen, edo gelditzen da baten bat hor rekamaran zuzenera eraman gabe? Ba, beti baten bat, ez da, azkenean ez dire kanta berdinek denak, ez dut kusten kanta guztiak zuzenean kantatzeko direnik. Ez da, egiten honitzetan erraten nio, eske kanta honi da aitzeko aurikularrekin eta lasai zaudenean. Ez da bestarako kanta bat, ez da egit. Baina bai, beti badire batzuk rekamaran. Gero bakizu, gero akitzen da kontzertu eta bertze bat, eta pues, ez dugu berdine kantatu behar. Eta Ibai, entsaiatzeko nola antolatzen zatea? Baukezue modus operandi bat? Bueno, modue da... Barkatu. Niretako modue da pixket, hauek biek moldatzen dire erte dute, pues gaur, gelditu gara bortz terdietan edo. Hola, eta abisetzen hau, eta zu, tortzaite bajoakin, eta venga, leña, eta tortzen naiz, eta leña. Ez dago misterio gehiago. Eta zuri zerek motibatzen dizu, hola, musika azkenen esaten dizue beraiek, bai, aiga base batzu dauzkegu ez dakitzer, eta etorri bajoa jotzea, zerek motibatzen zaitu zuri hor? Niri motibatzen dut, eta ni berez jotzu bajoa. Nire talian jotzu gitarra, pues, ezin delakoz bertze manera batean baina, eta, pues, hemen bajoa jotzera nire gustura eta hola, pues, betetzen hau, pues, hartzera izan erten, hau bira, base hau, maiozu zerbait bajoakin, eta azten naiz, eta ikustu duzu hartzen duela forma, hauei bi ikusten zaia hortzak, irrie, notatzen dutela hor badela magia, eta azten gara, dugu basea, eta atratzen da, magia, batzuten magia. Magia pura. Bai? Zin esango zinukea dela zuen taldeen ezberdintasune balima dauke, edo ezaugarri bat, hola? Ezberdintasune, nik errango nuke, berez, gaur egun rapa, badela artista rasonak eta hola, baina falta zaio hoi errandutena, como... Hau ez direla, bueno, bai dira autentikoak, baina ez altxatzen dira eszenario batera, eta man play, eta pin-pan, eta kantatzen dut igual, jende hartzu dela Spotifyetik direkto, Mateo play, eta fuera. Guk ez, guk hartzen dugu, eta izanek hartzu baterie, eta ni bajoakin, ja da, eske, musika itera, ez da zaila esplikatzera, baina hoi da dena zerotik sortzera, gure musika, egitazko musikakin guk jotzen, guk ukitzen, hoi da pixket. Ezberdintasun ez da? Bai, ezberdintasun, bai. Eta izan, esango zinuke rap mundun badaola zailtasunik, azkenen estena mota diferente daude, ez da? Rocka dago, badaude bueno, musika estilo pile bat Nafarroan zehar, eta rapan estenan zailtasunek zein esango zinuke adiela? A ber, ni ja dauzkat nire urte egiten musika, nik ditut rapa nire aldetik, ere bai produzitzen dut, ere bai pintxatzen dut, nagor salsan mentitute, eta azkenean rapa da mensajea, da zer sentimentu man nahi duzun. Beste generotan ere bai, baina rapan azkenean, ezakit rock and roll batean, igual gitarrak esatizu zerbait, bajok ere bai zerbait, bateria ere bai zerbait, baina gero rap batean, eske zaude bakarrik basean, bauzu basea eta zarazu, eta da gehiago, Gordina. Nola bidartu nahi duzun kanta, zer nintzen alda rap de todo, itzietan duzun nahi duzunez, eta azkenean da zu jakin nola bidartu hori eta ateratzea zerbait pura, zerbait mensajea bat duena, ez? Ez no rapar sobre culo, ya está, ez dakit nola esan, baina eske da hoi. Da zerbait zuk sartzea hor zure motiboa, zure gauza. Egiten zaizuna zuri persona, ez? Azkenean, gara persona bakoitza badu bere perlada, hoi da rapa da ateratzea hoi barretik, niretako. Eta talde bezala erronka bat baduzu edo amets bat betetzea gustatuko litzaizuekena? Bueno, eske ametsa lortu dugu, niretako egitean musika nahi duten nik, niretako egitean gustoko duten musika da amets bat. Eta hemen egotea, itea boloak eta egotea hor, munduen sartue, egia esan dela, sensazioiko bena, niretako. Eta zuritxuki, ametsak izanek bezala beteta sentitzen dituzu edo badozo oindik hor zerbait beteko zinuna, hor talde bezala, Ursumari bezala? Ni azken alde honetan nahiko amets betetzen eta erran bar bada ni arraskonten nago lortu dutenakin. Duela 4 urte hasi nintzenean idazten nire letrak, nire kabuz, norek erran bartzen hasi banitzela bideoklip bat sortzen, nire herrien baiaran hortik zuzeneko bat itera jendaurrera, ni ez nuen pentsatzen
nik neretako egiten nuen hau, baina gero berakin elkartu nintzen, azkenean, berak ere kontagiatzen hau, bere motivazioa, azkenean bakoitzan goxeak ez dire berdinek, nik ez dakit, nik nire ametxe bat nik uste bai jabete duten, azkenean nik nahi nuen rap euskerazin, lortu dut, eta gainera ongi grabatzea, eta ez dirutza bat gastatuz, azkenean ez dut nahi izatea hemen zerbait. Azkenean, behin sortu zen hori, nola baite inmortalizatu nahi nuen, eta nik uste bai lortu dugun, nola baitera. Azkenean bat bertzen laguntzez, bat bakarrik izan eta etzen pastu den guzi argi dago. Eta bideoklipa berakin izan zen, zuzenekoa izan zen berakin, azkenean gutxinaka. La unión hace la puerta. Bai, ni alde hortatik, ni errango nuke baiatz. Talde bezala badaukezue anekdotarik? Bai, pues, gu izan ginen Pizanloin lehenbiziko kontzertua, eta izan zen nahiko liada dena, zeren, karo, nik ez nekin nola egin kontzertua, ez genekin nola egin, eta nahi ginen zerbait espeziala, zerbait, zuk uste eta esatea, ostia, estos mola. Eta nik, akzenan, inuen bateria MPC batekin, eta zuk hor, mate duzu behatzakin, eta bitetu soinua, ez? Eta, nuen patu horrelako, eske baut, justo hor, batu, baina bai, horrelako tipiko, ezakit nola... Soporte bat, Soporte bat, baina zen horretarako eta soporte bat, zen soporte bat, piano baterako. Eta, karo, katxarro izen txikie. Eta, nire nintzen maten agertu gusto, eta apatean, manion, eta bian zen bera. Eta, eske ikusten da, dago grabatu, ikusten da bideo nola hartzut horrela, eta apatzut, segitzut, eta como si nada. Eta bai izan zen kristona zer, nik momentuan peseturen, la que se me ha liado, ya se me cae esto. Baina batera zen ongi. Segitu ginen. Bai. Eske, direkto hortan, bazen kriston magia. Oza, dena, eske gu ginen, a punto de explotar. Zen la beste. Orduan, kontzertu bat, anekdota bat, hemendik aurrera luzaizkizu anekdota infinitoak, ez da? Bai, eske hasi berri gara. Hau ja dena... Zuzeneko gauze azkenean. Bai. Hola, azkeneko mezu bat, esateko esangabez gelditzeko? Gu hemen segituko dugula, nahiz eta jendeak ez uste, eta gure berri izanen dutela. Han edo hemen segituko dugu aurpegia ematen eta gure proiektuak jendeia azaleratzen, eta gustatzen badi mazaia ongi, eta bertzela, azkenean denen guztuak hemen respetu da barra dira. Eta gurre gaztek. Eta gurra, oida. Diru gabezin omen da bizi, zenbat zaurita zenbat nien bizi. Gara itxarretan begiak ireki, alboan duzuna horrek baitu merezi. Kapotito barnetik, bizten da ez dela berdin, epaitzeko gogoak sortzen zaizkie bakarrik. Norbait jatzakin, markat horretik, aztertuta hausnartu arazoa lehenik. Zezik eta mota jaso izan dut txikitik, hankasartzeak soilik, atartzen zaizkit ongi. Hankasartzeak soilik. Galderaz betetzen, nitzenean horretzen, ume gixajo bat orain dut irudikatzen. Gorputzeko zauriek bere xipi urtu zuten, gaur ez baita damutzen egindako azbederen. Handitzeak zekarrena etzekien asmatzen. Denbora pasa arren, ez naizen jauz aldatzen. Gauzak ezberdin kusten ditut azkenik, ez nahi zibiliko pasanitzen biletik da ez dakit, argi gelditu den jadanik. Bertzen akatsak ikusteko ez dela beta aurreko beharrik, errugabe enitzak ez dauka prezio gorrik. Akintaria hilda baina kindoa bizikonik, batzuetan tranquil bertzetan basati, ez naiz berdina ez dakit zergatik, gainbera noa da hori badakit. Euskal honora, norkote daki adi, bingo zer nadi. Behin eta berriz zentzuten etxean gazte zentzadi, behin eta berriz gazte zentzadi. Gezurtiak daramatza argudioak maigu, lagunekin deabru, neskekin berriz zaindu. Horrelako pertsonak nik nahiago ditut urrun, ekindakoaz, ez naiz, inoiz da mutu, baina benetan nahi nuen oraindik ez du lortu. Ispiluari erten diotko beti lun, argituko du, nahiz da egon, dena ilun. Izpolit gutxiago eta ekintza gehiago, hainbertze itxurak eriz, laskatuta nago. Euskal Herrien oraindik salda badago, etorrita dastatu, merketa ona dago zea raio. Egia jakiteko falta zezkizon basaio, gezurra sinestetik erotu aizearo.
ze aro da hau galdetzen naiz askotan. Denbora garestituz doa zein dakakoa, gaixotasun sendagaitza hau ez da gaurkoa. Gizartea sendatzeko, txertoa aztanekoa, pozitu nahi gaituzte eta inxildu gura hoak, baina nik ez du sartuko putu hortan zango.